jendeak askotan ez daki ezkontzen da, eta igual ez daki ez dara zer regimen ekonomikotan ezkondu da. Orduan, behaiek ez balin badut espreski ezer esaten, ganantzialetan ezkontzen dira, zerbait jarri egin behar da. Vale. Eta aldiz, izatezko bikoten kasutan, ez balin badezu ezer esaten, separazion de bienes aplikatzen zaizu. Hau da, lehen esan den einen kode zibila zarragoa danez, garai baten bazegonez, ganantzialak denbora guztian, eta izatezko bikoten legea berrigoa da, eta hor bazakit, aldaketa, kultural edo, gizartean aldaketa bat bai egon dela, eta orduan separazion de bienes aplikatzen da. Denok daukau inguru norbait ez, umeak eukita esaten dutena, umeak beste aldera, zerbait behar dugu, orduan ezkondu edo izatezko bikote egingo gea. Umei behi da, ikuspuntu juridikotik, argumentu horrek ez dauka zentzu askorik edo esango genuke, ze umeak babestuta daude ja, legean aurrean. Honekin esan nahi etena da, zukume bat eukitzen dezunen, erregistratu egin behar dezu, eta erregistro hortan agertzen dira ja zeintzuk dien gurasoak. Orduan ja gurasoiek ja badauzkate obligazio batzuk umeekiko. Eta beste gauza bada, larguntasun pentsioa eta elkar babestu nahi hortan, baina umeak ja legean aurrean babestuta daude, zezuk ja obligazio batzuk dituzu ume horiek mantentzeko. Orduan aldea, hortik dijoa.